guztin, oiartungo hierrizan. Azaroaren 5-tik 6-ako goizalde hartan, onjala 85 urte. Oso gutxi ezagutzen da gertatutakoaz, ze oso azkar gertatu zan dena. Sufrimendua hasi besterik ez da egin orduan familiaren dako, enkarna eta 6 seme alabentzako. Bakarrik, jabetza guztia kenduta, Agustin ondo hornitzeaz arduratu zean deskrentza beratzen jakien besterik ez. Urte egine hasiera izan zen. Hotz eta bakarradaz positakoak, isiltasunaren eta superviventzia utzaren urtiak. Portaleko etxera, itzuli izan familizia, dendia konfiska dutzien eta enkarna ama eukien ondasunak saltzera bihartua izan zen. Zaitasun handizekin, hori alden da txikia zabaldu hauen, izan hauen moduan, eta poliki inauden aurrera. Eta anterkeriak ez dauko mugarik antzaran ez.